Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu puntu baten puntu simetrikoa zuzen batekiko. Baldin badaukagu adibidez P-2 bat bost puntua, eta R zuzena era jarraituan adierazita dagoena, isaken bi zati bat berdin I gehi hiru zati minus bi berdin zetaken bat zati bat, eta lortu nahi badegu P puntuaren puntu simetrikoa P' deitu dioguna, orduan, egin behar deguna da P puntu horretatik pasatzen den planoaren ekuazioa lortu R zuzenarekiko elkartzuta izango dena. Beraz, aterako dugu R zuzenetik, vektore zuzentzailea. Zuzentzailea izango da justo izendatzailean dauden zenbakiak osatutakoa. Beraz, deitu diogu N, eta izango da bat minus bi bat. Beraz, vektore zuzentzaile hau izango da kasualitatez pi planoaren vektore nagusia, eta plano hau izango da R zuzenarekiko elkartzuta. Beraz, plano horren vektore nagusia izango da R zuzenaren vektore zuzentzailea dela bat minus bi bat. Beraz, egingo duguna izango da pi planoaren ekuazioa sortu, eta izango da bat isa ken bi I gehi bat zeta gehi D berdin 0. Beraz, orain, egin behar deguna da zuzen honen ekuazio parametrikoa lortu. Izango dena, minus bi hau bestaldera bi gehi lambda, izango da hirua bestaldera minus hiru eta minus bi hau bestaldera minus bi lambda, eta zeta berdin bat, bestaldera minus bat, gehi bat lambda dela lambda. Beraz, orain, egin behar deguna da, isaren ordez jarri bi gehi lambda, iren ordez jarri minus hiru ken bi lambda, eta zeta berdin zetaren ordez jarri bat gehi lambda. Zergatik jarri behar ditugu zenbaki horiek edo lambdaz osatutako espresio horiek, aurkitu behar degulako Q puntua, ebaki puntua izango dena P eta P'aren arteko erdiko puntu hori. Beraz, egiten dugu hori eta azkenik jartzen dugu gehi D berdin 0. Beraz, daukagu bi gehi lambda, ken bi bider minus hiru dela plus 6, minus bi bider minus bi lambda dela plus lau lambda, plus bat, gehi lambda, gehi D. Beraz, daukagu, alde batetik daukagu, lambda gehi lau lambda gehi lambda berdin minus bi, bestaldera 6 minus 6, bestaldera minus bat, eta daukagu bestaldera minus D. Beraz, daukagu 6 lambda berdin minus bederatzi ken D. Beraz, lambda 6 bestaldera pasa zatitzen minus bederatzi ken D zati 6. Beraz, falta zaigu bakarrik lortzea Dek zenbat balio izango duen plano hau osatzeko. Beraz, orain bakarrik egin behar deguna da puntu bat P puntua ordezkatuko dugu. P puntu bat ordezkatuko dugu. Justo parametro hauetan. Beraz, minus bi jarriko dugu hemen, I bat jarriko dugu hemen, eta zeta dela bost hemen jarriko dugu. Beraz, daukagu minus bi bider bat, gehi bost, gehi D berdin 0. Beraz, minus bi bider bat dela minus bi,
plus bost gehi D berdin 0. D berdin, zenbaki hauek bestaldera, bi plus bi minus bost, eta D izango da minus bat. Beraz, orain bakarrik jarriko duguna izango da, hemen, deren ordez minus bat. Beraz daukagu minus bederatzi kenken bat dela plus bat, zati 6 minus bederatzi gehi bat da minus 8, zati 6. Beraz, landa simplifikatuz izango dugu minus lau zati 3. Beraz, ja lortuko dugu Qren balioa. Beraz, R zuzenarena denez, jarriko dugu landa hemen minus laueren, beraz daukagu bi ken laueren. Beraz, emekate iru zati bat iru bider bi 6, ken laueren. Beraz, 6 ken lau bi, daukagu isa berdin bi eren. Gauza bera, landan jarriko dugu minus lau eren, eta hemen jartzen badugu minus lau eren, daukagu minus iru. Minus bi bider minus lau dela sortzi zati iru. Beraz, emekate iru zati bat iru bider minus iru, minus bederatzi zati iru, gehi sortzi zati iru. Beraz, izango da minus bederatzi gehi sortzi, minus bat zati iru. Eta zetan gauza bera, landan jarriko dugu minus lau eren, beraz, emekate da iru zati bat iru bider bat, iru. Ken lau eren, zeta da minus bat erena. Beraz, lortu dugu Q puntua. Izango dena, erdiko puntua, P eta P' puntu simetrikoaren artean. Orduan, Q da, bi eren, Q izango da bi eren, minus bat eren, eta minus bat eren ere bai. Beraz, hori izango da, erdiko puntua. Beraz, egin behar duguna da, orain, S ken bi zati bi izango da bi eren. T gehi bat zati bi, erdiko puntua denez, berdin minus bat eren. Eta U gehi bost zati bi izango da minus bat eren. Gurutzatuz, biderkaketak S ken bi bider iru berdin bi bider bi lau. Bai, hemendik askatuko genuke iru S ken 6 berdin lau, iru S berdin 6 bestaldera lau gehi 6, amar, eta iru S berdin amar. S berdin amar iruren. Gurutzatuz hemen, iru bider T gehi bat, berdin bi bider bat. Bi bider minus bat, minus bi. Beraz, daukagu, iru T gehi iru, berdin minus bi. Iru T berdin, irua bestaldera, minus bi ken iru minus bost, eta T berdin minus bosteren. Hemen ere bai, gurutzatuz, U gehi bost bider iru, berdin bi bider minus bat dela minus bi. Iru I gehi amabost berdin minus bi. Beraz, iru I berdin minus bi ken amabost. Iru U, berdin minus amazazpi. Irua bestaldera zatituz, U da minus amazazpi zati iru. Eta horrela lortuko dugu, P puntuaren P simetrikoa, R zuzenarekiko dela amar eren, minus bost eren eta minus amazazpi eren. Bale, hau da puntu baten puntu simetrikoa zuzen batekiko horri buruz jakin behar dezutena.